Gaztelonjak programaren helburuak dira, lokal horiek gutxieneko baldintzak bete ditzaten lortzea, alokatu ahal izateko, haien erabilera eta auzokideek atseden hartzeko duten eskubidea aurkakoak ez daitezen izan, eta auzotarrentzat edo lonjen erabiltzaile gazteentzat arriskutsuak ez daitezen izan. Horretarako, programak kudeatuko duten profesionalek 4 lan esparru handitan jardungo dute. Alde batetik, guraso gazte lonja alokatu nahi dituzten jabe eta auzokideen galdera eta kezkei arreta eskaintzea. Beste alde batetik, gatazkaren bat sortzekotan, bitartekaritza eskaintzea, auzokoen eta lonjen artean, lonjen erabiltzaileen artean, bizikidetza hobeagoa lortze aldera. Lonjen erabiltzen dituztenen artean, balizko urrakortasun edo arrisku egoerak igartzea, detektatzea, eta behar izanez gero, gizarte zerbitzuetako kale hezitzaileei deribatzea.